Kaixo, Lorea. Kaixo. Zuretzat berezia den etxe batean gaude. Bai, hau da nire aitaren etxea. Ze, 2010an hil zen, iesarengatik, eta erentziaz, etxe hau utzi ninduen. Noiz eta nola jakin zenuten aitak iesa zuela? Berez hil eta ondoren. Ze justo hor medikoek nire amari informeak eman zizkioten, eta hor nire amak ikusi zuen, iesa zeukala. Eta hor ja, probak egin genituen amatabiok, eta negatibo. Infektatu zen, nire amarekin baranduta gero. Aitak iesa zuela? Ordura arte, etzan gaiari buruz, ez da hitzik ere egin? Ezer, ez zuen esan. Orduan beti esaten dugu, aitak sekretu hori tumbara eraman zuela. Eta zuk zenbat urte zenituela hil zen aita? 9. Eske gainera, gauza da, hil baino lehen nire aitak esan zion amari, por favor, que Lorea siempre use kondon. Eta hor ja nire amak zerbait sumatzen zuen, zergatik esate duzu hori, eta... Baina hor, pixkat ez ustekoan baita ere. Hori bai, nire amak normal esan zian ez guztia, nik naturaltasunez hartu nuen. Gerora hitz egin duzue gaiari buruz etxean? Nire amarekin bai. Hori ez dago, normala da. Baina nire aitaren familiarekin ia ezarrez. Nire aitaren familiaren dako hil zen minbizi batengatik. Eta bai, minbizia zeukan, baina iesak sortua. 2010 urtea zari gara, 2010an jada jendea etzan iesagatik hiltzen. Ez. Baina, horren dela gutxi gainera, enteratu nintzen, nire aitak utzi zuela medikamentua hartzeari 5 urtez. Ez dakit hor, estima gehiago zegoen, igual medikamentua etzen fidagarria, edo hain fidagarria, etzekiten, hori, baita ere, ikusten zenuen jendea hiltzen, gero estigma, homosexuala, ezakize, drogak... Handia, iristen zaizue zuei sarera? Ez dago perfil bat. Eske edonor. Gaur egungo gibaren argazkia egin beharko bagenu? Esan daiteke diagnostiko berriak ugarituz doazela? Gauza da, koronavirusaren garaian, diagnostiko berriak ez ziren ematen. Orduan hori jaitsi zen, eta orain gora doa. Ze gauza da, gibak ez daukala sintomarik, eta ere. Orduan, giba duzun ala ez jakiteko modu bakarra, proba eginez da. Eta badago, 3. generazio proba eta 4. generaziokoa. 3. generaziokoa egin nahi bauzu, arrisku praktika ezatetik 3 hilabete pasa behar dira. Eta guk hori egiten dugu saren, listuarekin egiten da, esatzen duzu, eta 15-20 minututan, ja, ateratzen da emaitza. Eta 4. generaziokoa? 4. generaziokoa, itxaron behar dituzu 55 egun, 100ean efektibo izateko. Eta hori, odolarekin egiten da. Igual, anonimatoa nahi baduzu edo farmazietan eros dezakezu autotesta. Eta hor zure etxean egiten duzu pausuka. Ze guzti gertzen du, eta odoltantatxo bat, eta listo. Proba guzti hauek egiteko jendeari kosta egiten zaio pausu ematea? Bai. Zergatik? Ze beldur asko dago. Ze batzuk pentsatze dute hilko irela, oraindik. Eta ez dira hilko? Ez. Orain ez. Zer egin dezakegu gizarte bezala gibaren normalizazioaren bidean? Gizarte bezala informatu. Baino, niretzat, beti seinalatzen da gizartera. Baina azkenean badago sistema bat, eta sistema horrek ez badu laguntzen, eske hori informazio asko dago, baina nola heltzen da informazio hori? Eta nola egiten dugu guk profesionalek informazio hori besteek ongi jasotzeko? Oazen, kaleko izkera erabiltzera, informala. Eta hori ez da egiten kanpaina askotan? Ez. Ez.
informazioa oso zientifikoa da. Baina, karo, nik uste heziketa sexuala eskoletan ere egon behar dela. Eta heziketa sexuala efektiboa, batez ere zaintzatik. Eta orain, saren bagaude, zaintza hori rebindikatzen. Zer, guazen, kondoia jartzeko momentua sexualizatzera. Ez? Eske, kondoia jartzen duzunean, kriston katxona jartzen naiz. Claro. Claro, eske, zaintzen duzu momentua eta zaintzen ari gara elkarrekin.